Aurreko saioan koralez aritu ginen eta gaur egun ze arazo dituzten ikusi genuen, gehien bat CO2 kontzentrazioa igotzen ari delako atmosferan eta horrek eragina duelako ozeanoan, baina baita ere berotze globalak ozeanoa ere berotzen duelako, uraren temperatura geroz eta altuagoa delako, eta horrek ere eragiten die koralei. Baina habitat eta ekosistema askotan garrantzia handia dute. Egituratzaileak direlako eta ur beroko koralek baita ere fotosintesia egiten dutelako alga sinbiontei esker, eta horrek beste ezaugarri positibo oso handi bat ematen die ekoizle primarioak direlako. Baina koralez gain, itsasoan badira beste bizidun batzuk, beste organismo batzuk fotosintesia egiten dutenak, fotosintesia egiteko gaitasuna dutenak, eta baita ere egituratzailea direnak. Eta organismo horiek dira, agian pentsatu duzue, algak hain zuzen ere. Algak dira organismo talde handi bat, organismo autotrofoen talde bat, hau da, CO2 hartu eta O2 kanporatzen duten organismoak, eta luze eta zabal daude, zabalduta lur osoan, eta mota askotakoak daude baita ere. Zelula anitzak eta zelula bakarrak izan daitezke, fitoplantona, hain zuzen ere, alga konsideratu daiteke, alga zelula bakarra, eta askotan esaten da landaren antzekoak direla edo landareak bezalakoak direla, baina badituzte desberdintasunak. Besteak beste, landareek dituzten hainbat egitura falta dituzte algek, adibidez, hostoak edo sustraiak. Algek ez dute ez hostorik, ez sustraiik, beste egitura batzu dituzte, batzuetan antza handia izan dezaketenak, baina egiturari dagokionez ez dira berdinak. Esan dugu, ozeano guztietan daude zabalduta, espezie pila bat daude mota askotakoak, alga bigunak, alga gogorrak, handiak, txikiak, zelula bakarrak, eta koral arrezifeak bezalaxe edo koralak bezalaxe, algak ere egituratzaileak edo estrukturalak dira. Basoetako zuhaitzek bezala, basoetan zuhaitzek egiten duten funtzio berbera egiten dute algek itsasoan. Eta ekosistemen funtsezko elementua dira, ekosistema batzuetan behintzat. Eta ekosistema oso bereziak sortzen dira batzuetan algen presentziagatik, adibidez, kelp basoak, alga ikaragarri handiak dira kelp algak, eta baso oso handiak sortzen dituzte, baso deitzen zaie hain zuzen ere, eta ekosistema oso berezia sortzen da alga horien presentziagatik. Euskal kostaldean eta Kantauri itsasoko kostaldea osoan, gutxi gora bera, Gelidium corneum izeneko alga bat dago, eta lan hori, egituratzaile lan hori egiten du gure itsaseko uretan. Baina zoritxarrez klima aldaketagatik arriskuan dago Gelidium corneum gure kostaldetako alga. Baina hortan sartu aurretik goazen lehenengo alga honen ezaugarriak ezagutzera. Gelidium corneum arroken gainean itsatsita bizi da, eta beti erabat urazpian dauka egon beharra, gune intermarealetan ezin du egon, ezin du uri gabe gelditu, beraz nahiko sakonera batzuetan egoten da, eta Atlantikoan eta Mediterraneoan ere aurkitu daiteke. Esan dudan bezala, Kantauri itsasoan nahiko ohikoa da, baina gero ikusiko dugu geroz eta zailagoa dela alga hau topatzea. Bere berezitasun nagusia da larreak osatzen dituela, alga larreak sortzen dituela. Eta batzuetan indibiduo solteak balin badaude ere,
toki batzuetan erabat estaltzen dute itsasondoa. Alga hauekin gertatzen ari dena da, Kantauri kostaldeko makroalgen, hau da, alga ez zelula bakarrak, baizik eta makroalgen komunitatea, Mediterraneokoaren geroz eta antzekoagoa dela. Hau da, itsasalgen banaketa edo distribuzioa aldatzen ari da. Gehien bat, prozesu honen arrazoi nagusia itsasoaren temperatura igotzen ari dela da, eta eragina izan du, itsasoaren temperatura honek eragina du organismo honen hazkundean, biziraupenean, ugalketan, eta bizitzan zehar egiten dituen beste hainbat prozesuetan, eta honek klima aldaketa eragin negatiboki eragiten ari zaio. Baita ere ikusi dute mantenu gai geroz eta gutxiago dutela, nutrizionalki ere eskasia dutela, baina badirudi hori bigarren mailako faktore bat dela. Klima aldaketak espezien banaketan izan duen eragina sarri ikertzen da, baina komunitate ikuspegia edo espezie bat baino gehiago eta haien arteko elkarrekintzak aztertzea hori ez da hainbestetan egiten. Eta hala egin dute, hori ikusi nahi zutelako komunitate eragina gelidiumen kasuan. Zehazki aztertu dute, hemendik 50 edo 100 urte barru, klima egoera ezberdinetan gelidium nola aldatuko litzateken gure kostaldean. Eredu ezkorrena hartuta, ipar-mendebaldeko komunitateak, hau da Galizia inguruko gelidiumen komunitateak, gainerakoengandik desberdinduko lirateke, bertan gelidiumek nahiko ondo jarraituko luke, eta ur hotzeko espeziak babestuago egongo lirateke Galizia inguruan, baina Iberiar penintsulako iparraldeko kostaldean, hau da Kantauri itsasoan, erdigunean eta ekialdean, Euskal kostaldean hain zuzen ere, hoiek Mediterraneoko algen eta beste organismoen antz handiagoa izango lukete. Eremu hauetan, Kantauri itsaso erdialdean eta ekialdean, Euskal kostaldean barne, ur epeleko espeziak gailenduko direla pentsatzen da, eszenatoki ezkorrenean behintzat. Gertatzen dena da, algak oso organismo sentikorrak direla, eta klima aldaketaren aurrean segituan erantzuten dutela. Baina arrazoi beragatik, adierazle onak dira, ikusteko klima aldaketak ze eragin izaten ari den, eta baita ere ze eragin izango duen. Ze oso bizkorra aldatzen direnez, detektatzeko edo eraginak detektatzeko erabili daitezke eta ekosisteman izango duten ondorioak, klima aldaketak izango dituen ondorioak aurre ikusteko edo balio dezakete. Azken finean izango litzateke ikustea biodibertsitatea nola moldatzen den ingurumen baldintza berriei. Eta horiek aurre esaten lagundu dezake gelidiumek, berez positiboa ez bada ere ze aldaketa hori berarentzat, hau da, okerrerako aldaketa bat litzateke. Beraz, alga hau ikertu dute Bizkaiko kostaldean, sakonera puntu ezberdinetan, eta ikusi dute ur hotza gustoko duten espeziak gero eta urriagoak direla, eta era berean ugaritzen ari direla ur beroa atseginago duten espeziak. Eta hau zergatik, azken urtetan atmosferan sortu den gehiegizko beroaren 80% kalkulatzen da itsasoak xurgatu duela. Beraz, itsasoa oso handia da, ozeanoan ur asko dago, baina hainbeste bero xurgatuta azkenean berotu egin da.
ozeanoaren gainazalaren temperaturak gehien bat, atmosferarekin kontaktu zuzenean dagoelako, gora egin du nabarmen, eta kalkulatzen da, hamarkada bakoitzeko Euskal Kostaldean 0,23 gradu zentigradu igo dela uraren gainazaleko temperatura. Hori datu ikaragarri handia da. Eta noski espero izatekoa da eraginak izango dituela, eta ikusten ari gara eraginak izaten ari dela Gelidium corneum algaren kasuan adibidez. Gainera, bero horregatik, espezie batzuk beste batzuk ordezkatzen ari dira, eta ikusi dute aldaketak eragin direla, horrek aldaketak eragin dituela komunitateen egituretan, hau da, espezie desberdinen arteko elkarrekintzetan. Gelidium corneum desagertzeak edo gutxitzeak esaterako bere biziko garrantzia du, ze egituratzailea da, eta askotariko organismoentzat aterpea da. Aurreko saioan koralekin aipatu genuen bezala, bertan espezie asko arraiak eta beste organismo ezkutatzen dira, 3 dimentsioko babesgune bat bezala sortzen dutelako, eta espezie egituratzaileak murrizten badoaz, beste organismoek babeslekua galtzen dute. Gainera, Gelidium ordezkatzen ari diren beste espezie batzuk ez dute funtzio egituratzaile hori mantentzen, eta beraz ez dago funtzio hori beteko duen beste organismorik. Gelidium corneum ordezkatzen ari diren espezieak txikiagoak direlako eta morfologikoki ere sinpleagoak dira, eta beraz ezin dute, edo ez dute estruktura horiek sortzeko gaitasunik, eta beraz bertan bizi ziren organismoak, Gelidium inguruan bizi ziren organismoak ezin dira hor bizi. Beraz, Gelidiumen etorkizuna argiago edo izateko, jarraituko dute ikerketak egiten, ikusteko komunitateak ze portaera duen Gelidium desagertzearen aurrean, zenbat desagertuko den Gelidium, eta hemen beste hainbat variable. Eta nola hobetu egoera, besteak beste sortu daitezke babesleku klimatikoak, hori da ikertzaileek aipatu duten konponbideetako bat, eremu horiek potentziala dutelako, Gelidium mantentzen den eremu horiek babestea, bertan ekosistema horrek jarrai dezan. Askotan klima aldaketa eta biodibertsitatearen galera loturarik gabeko bi hondamendi edo balira bezala aztertzen dira, baina funtsean erro berdina dute, eta biak krisi bereti datoz. Giza jarduerek sortutako gasen isuriak eta horiek eragiten dituzten hainbat eta hainbat ondorio, besteak beste, berotze globala. Beraz, klima aldaketa eta biodibertsitate galera aparte ikertu beharrean, batera ikertu beharko genituzke, biak azken finean prozesu oso lotuta dauden prozesuak direlako. Baina arazoak edo ez dituzte algek bakarrik, zoritxarrez animaliek ere itsasoan hainbat erronkari aurre egin behar diete, eta Europako ozeanoetan dibertsitatea orokorrean aldatu egin dela eta aldatuko dela aurre ikusten da temperaturen igoerengatik baita ere. Zehazki aztertu da nola aldatzen diren ozeanoaren berotzearekin Europako itsas komunitateak, kasu honetan algak alde batera utzita, edo ez behintzat Gelidiumen zehazki zentratuta, baizik eta beste hainbat komunitate.
zooplanktona, bentosean bizi diren hainbat animali, baita animali pelagikoak, uretan bizi direnak, hor sartu daitezke arraiak eta beste hainbat. Ikusi dute Atlantiko ekialdean, Mediterraneoko itsasoan eta Baltikoan, eremu horietan egin dituzte ikerketak eta datu historikoak eta gaur egungo datuak bildu dituzte, bertatik ondorioak ateratzeko biodibertsitatearen egoerari buruz. Lur lehorrean bezalaxe, ozeanoan organismo batzuk ure pelagoetan bizi dira, beste batzuk hotzagoetan, eta beraz berotze globalak eta ozeanoko berotzeak desberdinera egingo die hauei baita ere. Eta hain zuzen ere ikusi dutena da, Europako itsaso horietan komunitate eta habitat gehienek ozeanoari erantzun behar dietela eta erantzuten ari direla jada dagoeneko gaur egun, bi fenomenoen bidez, bi fenomeno identifikatu dituzte, biodibertsitatea nola aldatzen ari den gaur egun Europan, Europako ozeanoetan. Bat da tropikalizazioa eta bestea da desborealizazioa. Ikusiko dugu zer diren prozesu hauek. Tropikalizazioa da urberoko espezieen ugaritasuna handitzea. Eta Atlantikoan nagusitzen da batez ere egoera hau Atlantikoan ari da gertatzen gehien bat. Adibidez, gelidiumekin ikusi dugun bezala. Aldiz, desborealizazioa da ur hotzetako koralen espezieen ugaritasuna murriztea. Desborealizazioa bestalde bereziki gertatzen ari da edo indarra handiagoz gertatzen ari da erdi itxita dauden itsasoetan, adibidez Mediterraneoan edo Baltikoan. Badirudi aldaketa hauek gertatzen ari direla espezieek sakabanatzeko eta beste eremu batzuk kolonizatzeko erraztasun handiagoa dutelako edo erraztasun hori topatu dutelako. Mediterraneoaren ekialdean dugu honen adibide bat, Grezia, Kroazia eta inguru horretan, bertan Indo-Pazifikoko ur beroetako espezieak ugaritu direlako. Pentsatzen da espezia hauen jatorria Suez kanalean dagoela, bertatik heldu direla espezie horiek egin dutela horrelako kolonizazioa, eta hauek espezia autoktoneekin lehiatzen ari dira noski, eta sare trofikoak goitik bera aldatzen ari dira, eta ekosistemak aldatzen ari dira, sare hauen edo elkarrekintza hauen funtsezko elementu bat aldatu delako. Eta Bizkaiko golkoan, adibidez, horrelako aldaketa handi bat pairatu duen espezie bat, musu martina da. Musu martina arrai bat da, oso bistosoa, eta normalean kostatik gertu bizi den arraina da, 200 metroko sakoneran edo, eta eremu harritsuak gustatzen zaizkio, eta urpeko belardiak ere bai. Asko mugitzen den espeziea da, distribuzio nahiko zabala du, baina duela gutxi arte ezen ohikoa arrai hau Bizkaiko kostaldean ikustea. Noizbehinka ikusten zen, baina ez gehiegi. Baina orain, ordea, nahiko ohikoa bilakatu da. Itsasoko temperatura geroz eta altuagoa da, eta kasu honetan musu martinari positiboa egin zaio behintzat Bizkaiko golkoan edatzeko, agian beste eremu batzuetan bere banaketa murriztu egin da, baina Bizkaiko golkoan behintzat itsasoko temperatura igotzeak musu martinaren banaketa handitu du. Beraz, ikusten dugu eraginak askotarikoak direla. Beste espezie batzuk sakonago joan beharko dira ur hotzagoen bila.
Agian beste batzuk goizago migratzen hasiko dira eta dagoeneko hasi dira batzuk migrazioak aldatzen. Eta beste batzuk eremuz aldatu beharko dute, azken finean baldintzak, itsasoaren baldintzak aldatu egin direlako eta bizidunak ezin dutelako hain bizkor aldatu. Aipatu nahi dut baita ere, ez dugulako aipatu zooplanktona. Zooplanktona da fitoplanktonaren hurrengo maila edo esango genuke, eta fitoplanktonaren ostean bere biziko garrantzia duen animalia taldea da, beste hainbat organismoentzat elikagaia direlako, adibidez, baleek, mistizetoek zuzenean zooplanktona jaten dute. Eta zooplanktonaren distribuzioa eta nahiko aldakorra da baita ere fitoplanktonaren distribuzioarekiko oso menpekoa delako, eta beraz kontutan izateko zerbait da baita ere ea zooplanktona nola aldatzen den ozeano zabalean itsasoko baldintzak aldatzen diren heinean. Itsasoan ikertzen diren espezie askok interes komertzialekoak dira, arrantzatzen ditugulako eta interesatzen zaigulako jakitea nola dauden haien populazioak, eta hori noski erabat beharrezkoa da jakiteko ea ustiatzen ditugun espezie horien populazioen egoeran nolakoa den. Baina baita ere kontutan izan behar da espezie horiek ez direla bakarrik bizi eta beste espezie batzuen beharra dutela. Beraz, azken finean garrantzia denek dute eta itsasoari geroz eta presio txikiagoa eginez, denbora emango diegu baita ere organismo hauei baldintza berrietara egokitzeko. Eta horretarako erabat beharrezkoak dira datu zientifikoetan oinarritutako erregulazioak, antxoaren kasuan adibidez egiten den bezala harrapaketa kuotak jartzea adibidez. Azken finean ezagutu behar da nola dauden populazioak gainustiatzen baldin badira galduko ditugulako. Eta itsas ekosistemei laguntzeko edo presioa txikitzeko beste modu bat, itsas eremu babestuak sortzea da. Ozeanoak klima aldaketatik babesteko edo behintzat haiengan egiten dugun presioa edo eragina txikiagoa izan dadin, presio hau murrizteko, beste erreminta oso potentea dira itsas eremu babestuak. Hauetan, babes mailaren arabera batzuetan arrantza uzten da, besteetan ez, hor badaude babes maila ezberdinak, baina azken finean ekosistemak babesteko modu bat da, bertan bizidunak giza eraginengandik aske egoteko, eta bizidunez gain ikusi dute itsas eremu babestuak mantentzeak karbonoa xurgatzeko gaitasuna handitzen duela. Oda, itsas eremu babestuek karbono gehiago xurgatzen dutela. Honek noski klima aldaketan eta klima aldaketari buelta ematen edo behintzat egoera hobetzeko oso modu ona litzateke karbono metaketa hori nabarmen handitzen delako itsas eremu babestu bat, itsas eremu bat babesten dugunean azken finean. Horrez gain, bertako bioaniztasuna eta bertako bizidunen ugaltze gaitasuna emendatzen da, ez ditugulako arrantzatzen, beste gauza batzuen artean, eta horrela, arrantzatu daitezken eremu babestuak ere badaudelako, arrantza etekinak ere handitzen direla ikusi da. Baina, ikerketek ikusi dute babes maila altuak behar direla horrelako onurak ikusteko da. Adibidez, aipatu dugun karbono xurgapena
ahalik eta handiena izan dadin, eremu babestuak, hau da, hauen babes maila, handia izan behar dela, ez dela neurri gutxi batzuk hartuta soilik ez direla horrelako aldaketak nabaritzen. Itsas korronteak, ozeanoen azidifikazioa, koralak, algak, mikroorganismoak, hainbat gai jorratu ditugu klima aldaketa eta ozeanoa saioen atal honetan, espero dut asko ikasiko zenutela. Hurrengo saioetan beste perspektiba bat hartuko dugu eta espero dugu horiekin ere asko ikasi ahal izango dugula. Beraz, hurren arte eta eskerrik asko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.